Etxerik ezen zutik apenas, nagusi zuetakea. Biziraun zuten gutxiek berri zamina eta kaltea. Galduz ondasun, galduz enide, galduz etxeko atea. Ala eta guztiz sendo mantendu zuten euren aldartea. Zelortzekotan Donostialen izan zena izatea. Beharrezkoa izango baitzen guztien borondatea. Amairuko irailaren 19an gaude. Hiria erabat suntxituta zegoen, hondakinez beteta, eta oso jende gutxi bizizen bertan, 300 lagun baino ez. Hala ere, aliatuek hiria zaintzeko jarri zituzten agintari militarrek, hiritar horiek bildu eta Kadizko konstituzioari zin egitea behartu zituzten. Hiritarrekin batera, Altza, Zubieta, Igeldo eta Adunako herritarrak ere Donostiarren parte zirenez, bildu zituzten egin nahi zuten ospakizun horretara. Gainera,
kargu gabeturik eta zigortua zen Jose Vicente Michelena alkatea ere ekarri zuten, bera izan zedin hiritarren ordezkaria. Plaza Berria zuntxituta zegoenez, zin egitea San Vicente Elizan egin zuten. Meza nagusiaren erdian, apaizak behartuta, berak irakurri zuen delako konstituzio hori. Gero, elizkizuna amaituta, jendea plaza zaharrera bildu zuten eta antxe egin zuten irakurketa publikoa. Protagonistak, apaiza, Espainiako agintari militarra eta Jose Vicente Michelena alkatea. Hemen bildu gara, meza santu horretan, Hernaniko udalak eskaini digun 12 kandelaren argipean. Izan ere, egoera miserable honetan, ez dagoela argirik emateko ez da kandelarik ere. Agintu didate, Espainiako agintari militarrek, ospakizun honetan, erdian, ni irakurtzeko zuei kaditzeko konstituzioa. Eta ondoren, alkate eta zinegotzi berriek, konstituzioari zinegitea herriaren izenean. Bai, nire aginpean dagoen hiri zuntxitu hau berrere iki nahi badezue, berriz bere edertasuna ikusi nahi badezue, Kadizeko konstituzio honi zin egin beharko diozue. Eta horrela, izango duzue berriz eraikitzea eta baita ere bakean bizitzea. Hiri honek bizi izan duen etengabeko zoritxarrak, eta nik neuk jasan dudan zigorrak eta naigabeak amaiera izan dezaten, zin egite honekin lortzen badugu oraindik ere segitzen duen arpilatze honek amaiera izatea, zin egin dezagun. Horrela bada, apaiz jauna, irakur beza hain onura garri izango zaizuen Kadizen onartutako agintarien konstituzioa. Horrela badakit, agintariak ere hain gustu hartuko dute zuen foru malapartatu horiek dezagertu zuntxitu izango direla. Jakin ere, Kastaño generalak aginduta Deban Gipuzkoako agintari guztiek zin egin direla. Badakigu, gu bezala haiek ere behartuak izan direla foruak ukazten eta esklabutza mantentzen duen konstituzio honi zin egitera. Hemen bildu gara Espainiako agintari militarrien nahia eskatuta Kadizeko konstituzioari zin egitera. Horrela eginez, Espainiako agintariek nahia betetzen dugu eta gure etorkizuna eta Donostiako herritarrena bermatzen dugu. Esan dezagun, beraz, zin egiten diogula Kadizeko konstituzioari, eta hori horrela dela guztio Kaditzera ematen dugu. Ongi, zin eginda, meza amaitzerakoan, nahi dut armen plazara joan eta herritar guztiek jakin dezaten zerri egin diogun zin. Konstituzioa San Vicente Elizan Hernaniko udalak emandako 12 kandelen argipean zin egin zuten. Naiz eta konstituzio horre honek ez zuen hilabete batzuk baino iraun, izan ere 1814an Fernando VII estatu kolpea eman ondoren absolutismoa eta inkisizioa ezarri zituelako. Bai irautzailekin, bai absolutismoarekin, herri hau armaden menpe bizi izan zen, eta oraindik ere horrela jarraitzen dugu. Kanpotik agintzen digute, inposatzen digute, eta armadek hor jarraitzen dute. Irtenbide bakarra, lehen eta orain, buru jabetza da. Zapatzaileen agotsa baizik ez da entzuten.
batzukoek hitz egiten bukatu orduko, menperatuen mintzatzea hasiko da. Amairu, data esanguratsua da Donostiaren historian, baita Euskal Herrikoan ere. Izan ere, Donostian gertatutako sarraskia, herritar arruntaren aurkakoa izan zen. Militarrek, Espainiako gobernuaren onespenarekin, egin zuten sarraskiarekin, mendekua bilatzen zutela dirudi. Zaila da, ulertzea, zibilen kontrako basatikeria hori. Napoleonen armada, 1884 eta 1885 urteetan Donostian sartu zela. Donostia hiribildua zen eta gainera gotorlekua. Armada honetako agintariek zioten herritarrak ez zirela euren etsai, monarkia absolutista baizik, eta bideak askena izituztela Espainiako armadari erasotzeko. Donostia 1813ko abuztuaren 31. Aliatuek, Donostiari erasotzen hasi aurretik, bertako askok jadanik utzia zuen hiria. Beste askok, ez zuten nora joanik, eta ez zuten uste herritar arruntarekin sartuko zirenik. Abuztuaren 31an lortu zuten bretxan egin zuten zulotik sartzea. Frantsesak, Urgul mendian babestu ziren. Orduan, frantsesen atzetik joateari utzi, eta hiria arpilatzeari ekin zioten. Etxe barruetara sartu, lapurtu, emakume oro bortxatu eta jendea hiltzen hasi ziren. Abuztuaren 31 izenarekin ezagutzen dugun kalekoei ez beste etxe guztiei su eman zieten. Hainbat herritar aliatuak sartu zirenean ongietorria ematera atera ziren eta tirok hartu zituzten. Espantosos gritos y chillidos de mujeres violadas. En la esquina de San Jerónimo, una moza amarrada a una barrica que estaba en cueros y toda ella ensangrentada con una bayoneta que tenía atravesada y metida por su sexo. Tres ancianas que se quemaron vivas en la calle de los Comederos por haber dado los aliados fuego a la casa por debajo. Violaron a las más de entre ellas, a una anciana de 76 años que la abortaron más de 12. Una muchacha de 18 años, violada y asesinada de un tiro, que la querían violar después de muerta. Una niña de 14 años que la quisieron violar sobre el cadáver de su madre asesinada. Ni ez ninduten bortxatu deiatura egon nintzelako, baina nirikin zeuden beste zazpia bai. Desde el día del asalto hasta el cuarto que permaneció el testigo, se experimentaron las mismas violencias que cuando entraron. Que tenían orden de incendiar y matar, y que podían estar contentos los vecinos cuando se les dejase con vida. Una muchacha de 11 años que la violaron por fin. 22 mujeres forzadas en una sola casa. Que oía a los soldados que tenían orden del general español Castaños de pasar a cuchillo a todos los de las tierras y arrasar la ciudad. Egoera izugarri honek, egunak eta egunak dira. Mila zortzireun amairuko abuztuaren 31an hasi zen sarraskia, hau da, bortxaketak, hilketak, lapurretak, arpilaketak, humiliazioak. Ez ziren izan beroaldi batek eragindakoak. Aurretik hartutako erabakien emaitza izan ziren. Castaños eta Alaba Espainiako armadako generalek, Wellingtonekin batera, bazekiten zer gertatu behar zen. Aginduak, eurek emanak bai ziren. Berreraikia izan bazen, ez zen izan Donostiaren erabakia gatik baizik. Donostiaren borondatea izan zen berreraikitzea, eta horretarako laguntza eskatu zutenean, bai Parisera, bai Londresera, bai Madrilera, ukatu egin zitzaien. Batez ere, Gipuzkoako diputazioa izan zen lagundu zuena. Baita Donostiarra beratxek ere, izan ziren diru aurreratu zutenak. Horietako batzuk, negozio egiteko egin bazuten ere.